Gabon, amezketa, Gabon eta eskerrik asko. Urteroko zita honetara urtero bezala utxik egin gabe etorri zaten guztioi. Festak hasi ziren, Ekuatorera heldu gea eta San Bartolome gauez, urterokoa altuna nahiak frontoi hontan. Gaurka hontan seikote paregabe hau izango da, datorren ordu eta erdi pasatxo hontan, zuei gozaharazten eta pentsaharazten, eta Angel Mari Peñagarikano, Vicente Gorostidi, Sustrai Kolina, Nerea Ibarzabal, Jesus Mari Irazu eta Maialen Lujanbio. Eta hoxe esan detena, datorren ordu eta erdi pasatxo hontan, ea denok gozatzen degun, eta bestetik esan, festetako ekitaldi guztietan ere horri izaten die, baina horratzen dauzkezuela guraso elkartekok, boletok saltzen gero ateatzeko garaien bakizue. Txanpontxo batzuk bota eta zozketan parte hartzea, ez da asko kostatzen. Eta hoi esan da, altxa seirok eta hasierako agurbana mesedez. Bero galanta egin digu gaur, berdin goizta arratsalde, haize freskoa dagon tokirik, herri hontan asko badaude, txindoki urrun dagola baina, ara larrondoan gaude, papelera bat bera da beti, papel tonela den jabe, ea bersotan egiten degun, guk papelik galdu gabe. Abuztu azkena dator, bisaje astunez, sargoi gau ez da eguzki, galdatan egunez, festetan hirugarren eguna degunez, pixkat deskantzatzea, txarra ez tegu ez, bertsoak kantatuzta, bertsoak entzunez, bertsoak kantatuzta, bertsoak entzunez. Feijota erregea ez dabiltz brometan, Rubiales ibili ezin den formetan. Gasoila gorantzata mugak txamponetan, Gabon beroak goia joduen honetan. Ea zegiro dagon San Bartolometan. Gabon denoi horrela aritu gaitezke, iluntzeko freskura hartuta babespe, amezketan euliak badira nahi beste, ola egiten dutenak gauz goxoen eske, guk zerbait baduguta ingura zaitezte, guk zerbait baduguta ingura zaitezte.
Kaixo amezketa asteragoa San Bartolome agurrez. Ea saioa osatzen degun bizi puntuta xamurrez. Barruak dena estimatzen dun sakontasun da gailurrez. Txalo jogabe egon behintzat elbigiltzeko beldurre. Euria dala batzutan eta beroa dala bestetan. Edabideak alarma sortzen eta jendeak ezketan. Baino hemen gaude gabon den hori, ze berri da amezketan. Ia pozpixka zabaltzen degun San Bartolome festetan. Horratzen zutik eta bazaudete, hemen lehenengo lerron da bigarrengon zilek badaude libre, nahi baldin badezue. Eta zatozte lehenengo ofiziorako Bixente eta Maialen, mesedez. Bueno, atzo, hilabete izan zien Espainiako hauteskundek, oain hortxe haidie negoziazio beten. Bixente, ire ustez, Espainien eskuinek boterea ez hartzek izan beharko luke lehentasune, eta beraz, Euskal eta Kataluniar alderdiek Sánchezi babesa eman beharko liekete. Maialen, ire ustez berriz Marrile zintzaion txeke zuririk eman, eta gutxieneko batzuk bermatu beharko dituzten pesoek eta sumarrek. Ai Madrileko parlamentua, lena inurruti zegona, pixka-pixkana eserlekuek, hartu dute gure forma, zenbat eman ta zenbat ukatu, horra dilema sakona, txarrik haundina ebitatzea, beti ez da aukera ona. Amezketatik pesoen alde, hori baidala arraro, baino urrutian, urruti, daude pixkat gertuago, Feijo Abaskal, hain dira gaizto, eta horren retrogrado, hoien eskutan geldituzkero, Euskal Herria akabo. Oieke asko ez dut egingo, ordea gure zaintzako, hainbeste urtetan pesoerekin, ikusiak gaude asko, orain monstroa badatorrela, ta soe hartu aintzako, monstroa ez dana baino pizti da Euskal Herriarentzako.
lehen nahiko monstrok agindu dute, pizti guztik hobe alde, herri txikiak beti hoien menpe, hori ez da nobedade, Sánchez babestu behar genuke, baino albada ez de balde, ea keinu bat kentzen diogun, behintzat euskeraren alde. Demokrazia bota dezagun bestela zerri askara. Lena Murizak esan zuena tagu Madrila bazkara. Geure ardatzak manten ditzagun bestela ezer ezkara. Ze Puigdemonek salbatu behar ote digu ba euskara. Ea urare etor daiteken, lehenbailen Kataluniara, ura ikusita euskaldun askok, bizi zantzuen ikara, Sánchezek noiz baite esaten badu, han Euskal Herri bat bada, urrengo urtean konbiatuko det, amezketako festara. Horra ez gera ailegatuko, ez dut pentsatzen jakina. Ultra eskuina geraraztea da helburu bat duina. Ta ezkerreko gobernu espainol horreri eman margina. Bien bitarte gure herrian badaukagu zer egina. Gure herrian zerbait nahiean, badijoaz hainbat urte, batzuk kasketa laister daukate, besten erabakin truke, ta oraingoan aldaketarik, letorkenik ez dut uste, gure botoak iskinan utzi, ta nahi dana egiten dute. Zadozte Nerea eta Jesus Mari. Gurasok zeate eta zuen seme-alabak kuarrilakok die. Duela ez hainbeste, hasi die zuen seme-alabak parranda ateatzen, eta Jesus Mari, gaur Nerea gertuatu zaik, galdetuz, ea zenbateko paga ematen hasi zeaten parranda ateatzen dienen, beraiek etxen ez diela aklaratzen da ez dakitela nondik hasita. Ez da ez berrik eta seme alabena, parrandara bitu eta ondorena, 20 euro inguru izaten da dena,
ta igual beste hainbeste kentzen didatena, ta igual beste hainbeste kentzen didatena. Semea etortzen zaite maidazu paga, biletea eskatuz bere eskutara, dio inflazioa noraino igo daba, baina inflazioa igual berea da, baina inflazioa igual berea da. Bai, bai, goixa marretik hasten dira benga, ta beren arrazoia asarrez defenda, hogeitik bera ezin omen da gomenda, kubata 8 euro kostatzen omen da, kubata 8 euro kostatzen omen da. Ta bestela litrotan dabiltza xelebre, horrek ez dio egingo gibelai mesede, kubata 8 euro gorantz xexe, 3 euroan kainatxoznakoa ere, 3 euroan kainatxoznakoa ere. Txosnako kainarekin momentu alaiak, nik nereak indauzkat alako ezbaiak, gu bezela ez dira gure txikin nahiak, aspaldikoak dira zurito garaiak, aspaldikoak dira zurito garaiak. Zuritoa gutxitxo omen hauentzako, hobe Coca-Cola eta vodka asko, parean ipinita hobe geuretzako, etxetik ja edan da bidali beharko, etxetik ja edan da bidali beharko. Oso arrazoi polita botea izbaten, kalterik lekarkenik ez da antzematen, baino azten badira etxetik edaten, tasia merkea gore ez da izaten, tasia merkeago ez da ba izaten. Taxira joaten dira asko itxu-itxun, amezketan irten da amaitu berritxun, 50 euroz eingo diot bizum, ta amaieran esan nik ja eman nizun, ta amaieran esan nik ja eman nizun. Altxa segidan Sustrai eta Angel Mari. Aitxegin arreba eta zuie zeate. Peña aitxegin arreba eta Sustrai zuia. Sustrai duela urtebete lehen aldiz tokatu zitzaiken Peñaren etxera bazkaltzera jutea. Eta askotan ez omendu etxen prestatzen, baino junitzen lehen egun hartan usok saltxan tokatu. Irik grazirik ez egiten, baino aitxegin arreban etxen itxure ona eman nahita, nio ederra dau esanez, antxe aritu ditzen janda jan.
Peña pozarren hori entzunda eta arrezkero, sustrai, Peñaren etxea hauan bakoitzen jaka, usok saltxan. Ja konfiantza hartzen hasi aiz urtebete badek, tarteka atxegin arreban etxea junez, eta iruitzezaik badala garaie egie esateko. Zure alaba oso jatorra da, klaro, ta zure zabiltzinoiz baino jatorrago, baina esan behar dizut, ezin dut gehiago, dantzan dabilzkit urdaileta estomago, zure usoak jaten lumatuta nago. Zure usoak jaten lumatuta nago. Etzan hobea izango, zenbait pizza zikin, usoa jartzen nuen, salsa ederrarekin, ta honek engainatu, biru gezurrekin, urtetan gezurretan, eta nik enekin, olaxe ibili da, nere alabarekin, olaxe ibili da, nere alabarekin. Gezurteroa jaio nintzen eta punto, baina gehiago badira ohartu orduko, naizta zure alaba duzunzuk gertuko, ta estu hartu ezkero eingo dizun uko. Zure alabak usoak ez ditu gustuko, zure alabak usoak ez ditu gustuko. Gainera muturrera parregin dit jaja, usoa eta saltza ederra bandeja, ta saltzaren ondoan hiru lau almeja, gauz goxoak ekarri ala ere keja, urrena jarriko izut plater kalenteja, urrena jarriko izut plater kalenteja. Nik ez dakit nola heldu nintzen oneraino, olakorik ez baita sortu egundaino, dena dulako txasko eta desengaino, nik plater kalenteja askoz naio dut ino, usoa almejekin probatzea baino, usoa almejekin probatzea baino. Gonbidatu zintudan zunere etxera, usoak ta almeja arzaken antzera, ez omen du hori janai, doa botatzera, ez omen da ainona
baizera, baizera, alaba kendu didan xapelatxa zera. Alaba kendu didan xapelatxa zera. Tradizionalkeritan ez zaitez mantendu, bestela ere zeminta atarramendu. Barkatu baina behar dizut nabarmendu, ez dizudala inoiz alabarik kendu. Berak bakar bakarrik egan egiten du. Berak bakar bakarrik egan egiten du. Eta berak arrazoi, oidan ere mina, nik barrua asetzen, eindet alegina, bai baina zu etzera, bate atsegina, zu etzera kolina, baizik moko fina, nahi honun etxe hontan, sartu ez bazina. Nahi honun etxe hontan, sartu ez bazina. Nunbait hasi berriak edo nobatoak, zure etxean ez gara modakoak, horrexegatik kexak, irain formakoak, ez baititut gustoko prestatutakoak, ta gaitzerdi balira zuk botatakoak, ta gaitzerdi balira zuk botatakoak. Bai, nik botanitun, ernio aldetik, ta oso arronago, gauza horregatik, ta zurekin asarre, zergatik badakit, hau ezin baita kendu, miskinen listatik, aldegin zazun ere, begien bistatik, aldegin zazun ere, begien bistatik. Maialen. Maialen, azken egunetan, albistegietan datu asko ari ditun ematen, pozarren ematen ditizten datuak gora, eta aspektu guztietan gora doala turisten kopurua Euskal Herrian. Baionako festak inoizko jendetsuenak, Donostiakoak ere bai, Bilbokoak alatxu. Uztailan bisitarien errekorra, baina aurreko hilabete guztietan ere bai, ez soilik udan. Eta kostan bakarrik ez, barnealdean ere geroz eta turista gehiago. Datu horiek zenbat dute positibotik, pozarren eman beharreko albisteak aldira. Ehunka milaka kilometroegan daramatza hegazkinak. Auto hilaran xautzen dira, gasolak ta gasolinak. Agroturismo, alberge, etxe, Airbnb, hotel finak,
kostako laba mendiko punta, herriko plaza iskinak, eta surf taulak eta golf pistak, errekak eta piszinak, gugera dena xautzen degun, piztia asezinak. Gero impacto ekonomiko, hitzari ze erabilpen, noren onura ta noren sosa, ari gara eragiten. Dena berotze globalen alde, ta mundu bat irakiten, industria egin dugula dena, hori dut nik irudipen. Eta larreak ta itxasoak, ezin ba plazara irten, gehien sufritzen ari direnek, itzik ez dute egiten. Baina udara ailegatzen da, salbuespen bezala tira, merezi ditut opor batzuek tabanoa urrutira. Berdin trenean naiz furgonetan, ene turisten segira, norbera bere lekutik kanpo, ta denok mundu guztira. Gaur eguneko kapitalismo, basati latza hori da, baina inoiz ez da norbere kulpa, jendea besteak dira.